Bueno, urtero bezala hemen gaude, ilusioz beterik umeen gana helerazteko gure mesua, gure opariak, eta bakarrik esan nahi diegu, ondo pasatzeko, gaizki daudenen egoera kontuan hartzeko eta pixka eta haiekiko errespetua eta hurbiltasuna izateko, eta euskara, mendia, natura, gure ingurunea den hori maite dezaten eta errespeta dezaten eskatzeko. Eta maitasun handiz, haien alde lan egingo dugula urte osoan, eta gau honetan haien etxetara saiatuko garela hurbiltzen, etxe guztietara. Orain jongo gara plazara da han ingo dugu, ez dakiti, zoran esan, postetako, opariak eta ebiteko.